Alegui, Eduardo Ortiz de Zárate, Zadorra, Edo, Gehiagotan, Zigor, Izenekoaren, Bitartez, Ezagutu, Baizuen. Zigorrekin, Berriz, Kasualitate, Urze, Egin, Zuen Topo, Barcelona, Irurogeita, Amairuko, Udazkenean. Inaika Beitua, Lanera Joanan Zen, Iztegia, Babesten Zuen, Kusa eta Institut Katalan, Izarme Bat, Baizuten. Kultur erakunde horre esperientziaz eta azpiegituraz baliatuta ordenioa bildu lana Barcelonan egiteko. Itura izan zen haien zuzen. Ordenagailuan sartu zioten azken iza. A Sorianekoa erabat burutzeko 72 iz besteri falta ez zirenean. Hartara ordu erdi eskaseko lanagatik. Bartzelonan egun bat gehiago ematera behartu zuten. Ez bai zuten orduz kanpo minutu bat gehiago egin nahi izan. Hori gutxi bai izan, Instituteko idazkariarekin eta Kutxako ordezkariarekin bazkaldu behar izan zuen. Gorrotagarri zitzaion barre hura. Zorion mugagabearen adierazgarri zelako behar bada. Guztiak geratzen ziren Jonen gorputzaren aztinaldi zitalei. Begira, azkenian lehen algarak estanda egiten zuenean. Berak ere kutsaduritz algaraz azteko. Azkenean barre gorrotagarri hura aitu zitzaionean Iñaki Abaituak Jakaren Patrikak astatu zituen zerbait aurkitu nahian zebilera adirazteko asmoz. Alferrikakoa gertatu zitzaiola adirazten zuen keinu nabarmeneiaz. Tabakorik gabe geratu naiz esan zuen Ozenegi behar bada. Isiltasun luzeak ahotsa neurtzea eragotzi ziolako edo bat bateko erabakiz, lehen ekinaldia irekitzen duen aktoriari gertatu ohi zaion bezala. Doinuaren zat eredurik gabe geratu zelako eta alboko norbaitek besoa luzatuz zigarro bat eskaini zionean. Ezen ahulzatu gorria erretzen zuela esaten. Gele ardian zutik iraun zuen eta hala ere beraren presentziaz ahaztuta ziruditen. Galdua iruditu zitzaion tabakoaren aitzakiaz ies egiteko aukera, baina ez zen ezeri. Berriz ere, elkarrekin korapilatzen ziren jardunen ariak jaso zituen. Ordukoan ere, horrek asko daki horretaz, esan zuen Jonek. Edalon ziutz batez seinalatzen zuela. Erabat sinetsita zirudien eta zoriontsu, bere lagun batek asko sekiela esan zezakeelako. Denak begira geratu zitzaizkion eta alde egiteko esperantza guztiak bertan behera utziz, berriro ere esertzea zegokiola pentsatu zuen. Horixe egitera zijoan Eduardo Ortiz de Zaratek, bere ahots urratuaz banoan ere esan zuenean.